Pizka parra egiten, Eta zen nire zela, ez. Olimpiko bat daukagu gure herrian, eta gaina urte luzez aritzen dena. Beraz gure herriarentzako eta alkate bezala nik uste gauza ezin hobea dela, gure herriaren izena ere hortikan eramaten duelako, eta guretzako gauza ezin hobea da. Eta bereziki, tradizionalak edo bereziki jarraituak izaten diren kiroletatik aruntzago ematen den kirol bat dela. Futbola eta zarantzago badaude beste kirol batzuk, eta hau da adibide bat, eta herri honek duen esponente handietako bat, Mikel bera horretan aritzen delako. Eta animatzea herritarrak guk horre apostu bat egiten dugu pantaila bat jartzen, kabian, egun horretan, abuztuaren 11-ean, eta animatzen herritar guztiak bertara joan daitezen, eta Mikeli animatzea joan daitezen guztiok batera bertan elkartu daitezen. Nire partetik, eskerrak udaletxeari, patronatuari, egia da urte asko dara mazpitela hemen herrian hasi nintzen, ikastolan, eta horrek azkenean eragina badauka nire bizitz kirolean, ibilbide guztia hemen egin nuen, hemen hasi nintzen, eta pentsatzen dut hemen bukatuko dudala nire ibilbide kirolean. Eta besterik gabe, ea suerte dudan pixka txapelketan, egia da arazo gauza ganditu izan ditut, eta egia da nire proba nahiko luzea da eta arazo asko egoten dira txapelketan eta horrela, orduan badaukat esperientzia horren inguruan, eta horrek ematen dit indarra batez ere beste joko olimpiko batzutan egoteko, eta niretzako ilusio handia egiten dit horretako izena mundu osoan eramatea, eta batez ere hemengo jendeak nirekin disfrutatzea. Horrek ere badakit eragina badaukala, eta batez ere umei bideratuaz pentsatzen dut kirola ere beraientzat erreferente bezala aurkitzea norbait interesgarria da, eta bizi garen momentu hauetan horrelako gauzak animatzeko eta krisialdi hauetan horrelako gauzak posterkoak izaten dira. Eta Julenek esan duen bezala, espero dugu ea sorpresa txikitxo bat ematen dugun, eta horrek ere herria zoriontzen duen, eta besterik gabe eskerrak animoa berriro, eta daukadan guztia emango dudala seguruki, eta dena ondotatzen da. Lontasen egotia lan baten emaitza da, zuentzako, eta zoriontzea, herrian izena handikan eramatia, joko olimpiar batzutan eramatia guretzako eta herriantzako oso garrantzitua da. Eta gero nabarmendu nahi dut, herrian ibilitakoa zea, karren ibilitakoa, eta hori herriko elkartentzako motibo puntu bat izan behar duz, azken finean horriten dian lanak aurrekin, gazteekin, hemen dakago emaitza bat, eta hori nabarmentzekoa da, herrian dakago altxorroi hor dago, eta segi dezatela lanian, hemen dakago Mikel, Londresen, herriaren izena, karren izena, eta horren emaitza dakago hemen. Animo eta suerte hon. Eskerrik asko. Sorpresa. A ver, vamos a ir con seguro.